Izenburuetan aipatu moduan, raidak izango ditugu gaur berbagai, duela hilabete inguru amaitu zuten edo egin zuten Galizian munduko raid txapelketa eta bertan Bailarako ordezkari bat izan genuen, Aitor Otamendi, Euskal Raid taldekoa eta geurekin dugu gaur platoan bertan. Ongi etorri, Aitor? Eskerrik asko. Bueno, konta irezu, hilabete honezkero eukidozue errekuperatzeko eta oin egingo dugu berba pixkat raid batek ze ezaugarri dituen, ze moduz errekuperatu zara? Ondo. Bai, ja, hilabete pasau da eta... Biher izaten da, denpora asko biher izaten da olako batetik errekuperatzeko? Bai. Segun ze sekuela ekarri duzun, baina denporia bia da. Bai, segun erokotasuna voltetxeko entrenamentutora edo 10 egun minimo baintze bai. Eta gero ja, segun ze kartzen duzun hankak eta... Gorputza eta besteak beste loa be bai, ez? Izen behor, esango dugu, astebeteko tartia eukizeuiela 600 kilometro itxeko, gero detailauko ditugu, ero pixkat 600 kilometroko tarte hortean zenbat proba behar zen dituzten, edo zenbat kirol modalidade behar zen dituzten, eta, karo, 6-7 egun horreitzan, gutxi hau erabiltzen dituzue zuek normalian, baina deskantzu gabe oso neurtuta eta bizpairu ordu loalditxo bat asko jota eta igual askotan hori bez. Bai, hori ezenean ekipo bakoitzan estrategien araberako izaten da eta kasu honetan adibidez guk bi loalditxo ingeben 2 ordutako bakoitza. 2 ordutako 2 loalditxo eta 2 orduk emuten daue deskantzu hartzeko. Bai, esto... Lehenengo segundutik ya lo. Zeuek erabakitzen duzuen nunin, hau da, mendixean bertan hartzen duzuelo, edo alegintzen zarete pixkate anoa posturen bat dauen tokira joaten, edo... Bai, kasu honetan... Aterperen bat... Kondizioatik igual topa egin duzu, urixa baldin bau, ja, kondizioa egin dut horrek, kanpoan ez zinuzula goin. Orduan, topa egin duzu aterpe bat. Refugio, transizioa dago, aldaketak egiten duzun lekua da, aterpea da, baina askotan igual ez da honena, zati dago jente ekipo asko atzata aurrera, eta ez da lorik honena egiteko lekua. Baina, bai, normalean ziren guruzun lekuan da, zeiak leku alikita komoduenean, askotan honena banko bat, euskitan, Eta siesta bat bertan bota, ez? Eta siesta bat bertan, bai. Bueno, ikusten gabitz irudixak, Galiziako munduko txapelketako irudixak, taldekide pilo bat, 400 kirolari bai, 24 lurralde ordezkatuta, hau da, munduko bazter guztietatik etorritxako kirolarixak, eta datuak esanguratsuak diez. Esan dugu, 600 kilometro behar izan zituztela alik eta azkarren, 122 kilometro mendian oinez, 80 kilometro mendian bizikletan, 80 kilometro kaiakean, esatekin dakarrik ja nekatu itxenaz, 210 kilometro osterabe mendiko bizikletan, 75 mendian oinez, 11 osterabe kaiakean, 36 kilometro osterabe mendiko bizikletan, eta gero ondoren tirolina bat eta padelean kilometro bat, edo padel surfe itxen errekaren baten, edo ez dakitzen duen minionero nun izango zen, deskantzetako. Zenbaki horreik aurretik dituzuenian, probazia aurretik, esperientzia daukanak, tira, baina lehengo edizioa itxera doianak, pentsauko dau, nun sartu behar nazni, ez? Bai, esan behar, ez da lehengo edizioa itxeko egon da bat kasun bat, lehengo edizioa zenien bat emateke, bat nama faltexako lesiona bintzalako eta eto basatoz eta, baina ez da lehengo edizioa itxeko mundial bat zenean eta zereun espeizinoko raida dianak, baina kilometro gutxu, 200 kilometro, 500 kilometro, eta gero 200, 600 kilometro dira gauza, baina gero zelako terrenu eta atzenean diferentia mundial bat zan, eta hori bagekigun. Munduko jende honena, hortxe batzen dela, pixkat esperientzia gehixen daukena. Eta gogortasuna topa bibila, bagekigun. Esperientzia, normalian igual, bai izaten dira zati gehixau, zazpi zatiko, zazpi sekzinoko raida izan da, igual gehixau izaten dira, orduan. Amenu dira, ez da lehenengo trekin bat, 26 ordu pasau gebela, pasaitean mora, ikin duzu 10 bat, aldatu ikizara, beste 10-ekotik duzu aldatu ikizara, amenu ba. Izen be, oindala gutxi eukidugu hemen, 3 handiak, mendi martxa, 100 kilometro ditu 3 handiakek, eta zuek, zeuen raidian, lehenengo sekzioan bakarrik, 122 kilometroko mendi lasterketa bat inzeuien.
zenbakixak diez neurriz kanpokoak, ez? Esan nahi dute, erresistentzia proba bat muturrera eruan da. Konparaiti aldera, irondixetan, 14 ordu, holaxe, erdiko bat, ez, lehenengoak ez, bueno, hortxe, guk 26 ordu. Ingeben 122 orduak. Osa, ritmua berez lasaixagoa dela, baina... Entzago izu atzetik datuzela, aurrera datuzela gero... Bestiak beste oso esanguratzu egin jat, 210 kilometro mendiko bizikletan. Errepideko bizikletan, ininbidiez 210 kilometro, mendiko bizikletan ikusten gabiz gainera irudixak, ez dala bakarrik pista zabal bat eta kilometroak egin da leku askotan zona teknikoak eta... Eta Galizian gainera. Eta Galizian gainera. Gora bera. Eguraldixea zeubien lagun euki? Ez. Guk, anekdota, galdeketan garen baten atekin juntetik ginen bakoitzean, ¿qué previsión viene? Eta, mejor. Mejor nada. 3 orduan behin hola ukako duen, eurixe egin dela, Galizian. Lehen ahipatu dugu, azteko, olako gauza bat zela internetan da, Aitor? Bueno, zenean entrenaik da inaz, ez da entrenamiento espezifikorik bihar. Zenean kirol danak ikutu, bizikletan tira luze batin jagero, oinezkoen hartzenean agujetek ezeukitea, esportiko minik ezeukitea, gauz horrek preparau bidea. Gero zenean bestela, ez da seriak egiten ibili beharrik, zenean lau eguneko garrera bat, ez goioaz hemen gantxuakin. Eta horren entrenabiko dana akaso izango da, burua, ero buru gogorkerixia, ero apur bat oso gogorra izetia zentzu horretan, ez? Ze hor, egunak aurrera joan ahala, txapelketia apur bada, roskatik pasauta gazenon artean ia zein dan azkarrena, ez? Ze mundu guztia doi hor, roskatik pasauta. Zenien da, lehenengo hasien, lehen hau polikixo basilik eza, baina ikusten zu bigarren egunea egiten denean, ja, bakoitza bere lekuan dau, eta atzenengo egunea egiten denean, ja, de repente bat harrapozu. Seguramente bat jodiuta doia, o hankako mina dago, edo estomagoa jodiuta ezin jau eze behan, eta danak ekipoan adaku gora berak. Eta hori, hori gestionetzen jakitea, zenean. Bai, zenbe, hemengo proba luze baten kirolari batek badaki, probian ziar gora bera asko eukiko dituela. Hemen derrigorrez, lau egunetan, lau egunitxoko aurrekuspena baldin basoketzuen zueik, oin hemen nau, eguerdixean neu egongonaz taldekidien artian txarren, eta ilunkera nostera be akaso bueltia emongo dutzet gorputzari. Eta holan egunero. Bai, hola egunero. Eta nun da hor plazerra, zan nahi dute, asko ibiliko di hori galdezka etxian, ez? Ze askotan kirol jarduera eitxera joaten gara gustora, fresko gazenian, atxeden hartuta, ez? Apur bat entrenautako hori erakutsi guran, baina lau egun hor, hankak tarrazian, akaso lartxo esatia izango da, baina kasu askotan behola izango da, hor topetan duzu ezuik plazerra. Bai, egizesen galdera hona eta inoztasun, onako gonbite inoztasunean be, inoztasun galdera hori eta aldekideen gaitzen, galdera nahi zela erantzut iso, eta ez da egita, zenean momentuan bizikendan sensazio horrek, horre beak, horrek berak emuten da. Eta hori olako probatan bakarrik lortzen da, hau da, egun bateko probaten gorputzain muturrera ez tozu eru baten, horren bestez ezin da bizi. Eta nik sufriu dut eta kilometro asko inot, baina ez nek esango ondigan estremora jaun ezen nik, gaizki paso dut, baina onguan bega gaizki paso zati daten, baina estremora ez, eta burua atzenean, fizikoa eguneko bertamar eta burua beste eguneko bertamar. Zuik 400 kilometroin zeubien, zeuen taldekide nahiak inkozesek min orkatila pixkate... Bai, tendinitis bat urten xakon, eta horren ondoriz, uste ez zala geldikete xakona ez zela pene menezi, hori sufrimentu ipasaitea. Izen beho lako lezino bat momentuan bertan aukitza, buru gogorkerixagatik jarraitzu ezkero, inzeiketzua berixa bat gero urte oso bat biderzetia horri bueltia emoten, ez da? Eta, kasu hortan, momentu ingozen puntuan, esaten duzu, 50 kilometro gehiago, bertan kilometro oinez, zatik, minik izan, txarra izango zen oinez.
inbial magaren seguramente akabako garen. Giagatxekun 100 inguru bizatitzen, 100 inguru gagatxekun eta orduan... Ez zaben merezion jokan. Eta gaina atzerengo zatixea ekigun gutxura era izango zela bastante urbanua, bastante asfalto, pista, terreno gogorra izango zela, eta atzenean erakigen ordu arte ingegena ondo zela. Hor, lau laguneko taldiak joaten zarete, importantia izango da, bueltan be, lagunak izeten jarraiketia, Aitor? Bai, bueno, horre gauza daue, guztetan dago beti, hemen esaten duna, hemen geldiketan da. Osea, tikatzenean, uste desako bakoitzari barruko... Gauza honena eta txarrenak, ez? Hori da, eta hemen esaten duna, karrera bertan esaten duna, karreran geldiketan da. Gero geldiketan da, gauza positibo, anedota gorrek, gero ja, txistiak itxeko eta fai hostian horrek konta itxeko. Baina aurretik talde moduan ez dakit lanketa bat itxea, elkar ondo esautzia, bakoitza jakitxea estres momentuak zela kudeatzen dituen, zeuk esan duzu ez? Eta gainera normala da, horren beste egun, lorik inbarik, denpora guztian, taupadak pixkat normala baino goratxu hau. Jatekuape, aldana eta eratekuape beste horren beste. Eta hor, pertsoniari, onena tarteka bai, baina txarrenak behurteten duzku. Momentu asko isilik zoia zenak eta oso gauzatik, kagoen dioz, urteten den... Eta ritmo kontuak eta beti bate itxoen biharrizetia edo bestiari edo bat kejaka edo... Eta hori da, talde lana hori da atzinen, gauza horreik buskatxo bat, isildu, lagundu, venga, mendik guztien inbiga, etxatzu, momentu bateko gauza izango da, venga, lagundu tira egin buskatxo bat, aurro eta... Entrevista baten irabazlia iri atzenien militarra dira. Suediako talde militar bat. Militarra dira, profesionala dira. Eta behar jartzen dugu, euren gauza positiboa da profesionala dira hortan eta taldian dana bat diala. Ez dira lau lagun juntau diala, orduan disiplina horrek erotxau talde lan hobe bat itxera. Egunerokoan be, euren lanbideagatik, disiplina hori behar dauela eta... Orduan, gure kasuan be hori lortzea da... Helburuetako bat. Helburuetako bat, esperientziakin. Atentzioa ditu guztien, aurreko baten, lasterketa aurretik inbiar dituzuen lan guztiak. Eta ez nabil, entrenamentu fizikoari dagokizonian gehixau, bolako lasterketa baten atarixan, zenbat lan egin behar diezen, hain zuzen berabakitzen, puntu bakoitzian, ze materiala eukiko dugun, kaja batzuk eukitzen dituzue uste dut norberak bere materiala sartzeko, eta horrankia sartu ezkero, lasterketia bera pikutara joan lehike. Bai, hoxe esan duzu moan, kaja antolakuntzak erakitzen dugu zenien logistika de karrera, eta ku kaja bat, bi kaja, konkretuki bi tupera handi moura, biziketa kajia, eta gero beste sako baten kaiakeko materiala, txalekua, palak eta... Eta aurreko gunean, behin irakusten dutzunean zela izan bian transizio bakoitzian ze kaja gomien, zatik ez da goten dana. Gora gotena tuper bat, bi, deituko zo, tuper bat egongoa lehenengo transizioan. Bigarrenean be, igual bat egongoa, eta hirugarrenean bisa dau. Orduan hori dana, bai arropakin, bai janaixakin. Eta materiala, ez? Mendiko zapatilak, mendiko bizikletako zapatilak, betaurreko txaleko kulote dana. Osea, zapatilatzuk azulek izatzu beste kajan, horreztakotzu zapatilarik, bizikletek nahi egiza igual eta bakarrik ez dagotzu. Pasau da, trekin bat ditea bizikletako zapatilakin. Egun kilometro, ez nauke imaginau, hiru handiak eitxia zapatilako zapatilekin, bizikletako zapatilekin. Imaginau. O arropa bat, igual zuk prebizioa zure ziren hau goizeko sortzetan hasi bintzen dira. Zoiaz berandu, 20 ordu berandu eta gabat gaixotu. Ez eukitea nahikoa arropa, gau hotza pasau, ritmo jaikin duzu. Azken baten gauza asko diela, ez? Mila variable, komplikau legexatunak eta horrekin legutuna... Izen be, zeure taldekide bat akaso fizikamente berau da indartzuena, baina gero despista gutza baldin bada eta dana alrebese ipini baldin badau, zertan gabitz, ez? Claro.
Ikusi ditugu hor irudi batzuk, hanka oin bat, lehen ibili gara azaltzen ez, klabeetako bat izango da, ze arazo asko oinetan eukitzen dituzue horren beste ordu kirola itxen ibilitza, zela zaintzen dituzue proba aurretik eta egunien zier, proban zier, hainbat egun izaten dielako, oinak. Bai, oin arte, enez barrixago enten, baina, pentsa egiten gauza batzuk eta ontxe gehiago ikasi du eta atzenean oin azpixen, atzenean azalak daku kapa pila bat. Orduan, importantia da kapa horrein artian egotea hidratazioa. Zuk emoten duzu, azala ondoakot kanpotik, ez dagotu ez eskai horik, ez gogortasunik da ez, baina igual barruko kapak ez dauze euren artien hidratauta. Orduan, komenia euren arteko pelikula txorri hor hidratauta egotea. Zeratik, gero, karreran frikzinorik ez egoteko eta barruan anpoiak ebitaiteko. Eta hori hasten da, igual hilabete lehen hau lasterketia baino. Oin ditxetik, urren urtea arte, behira. Hankak zaindu, egunerokoan. Bai, mesian krema potia, kremia muteko. Eta gero lasterketak irauten dagoen bitxakian? Eta gero lasterketan, aldan geixena zaindu. Aldan, ritmo bat ez da gelditzuko zapatiak aldaketan, baina baldin badu paroi bat o transizio honetan albot zapatia ziku batzu jantzi, zapatia ziku jantzi. Kaltzetinak motxilan repuesto geroten du. Adibidez, zatik askotan trekin egual besta bagarri pizten errekak pasau bidea edo gainotxe geoleku bat inperak iten zu, ingu ziztatxo bat. Gehatu, zapatiak kenduz, kaltzetinak kendu, hankak garbitu, zikatu eta kaltzetin barri jantzi. Hori bakarri asko da. Asko da aurrez egiteko. Eta horako kuida horrek adin bidea zenean. Bueno, eta 2022ko, asmorik bai, egongo da beste raidik? Bueno, momentuz, bai, zenean mundi hori barruan dakotzuta, guztako esatzen. Baina, momentuz, aurtean akabo eta egu berretxano erakiku zer inguno, zer inlekean, familixio bebe, horrein kontuan hartu bida eta orduan txe, momentuz lasai. Oso ondo. Mila esker gaur, Aitor, honek danak kontatzera etortzearren eta urrengo baten alako abentura batera, hau ez da lasterketa bat, hau abentura bada, abentura batera animatzen baldin mazarete, eukiko dugu elkarren berri. Mila esker. Oso ondo, zuei.